Charlie, what are you doing? Making breakfast for Mom. It's Mother's Day. Kantaldia bargauean, amaiera goizaldean, lo egin dugu, hotel merkean. Azkenean topatu kamaria, eske lehen ez dakit non itxioten, eta ardoen ez duten Elizara, gozaldu hostien jungara Elizara. Eta hoin, azkenean ez dakik guziko gume, azkenean auspioa plan, eta ez dakit zela ingo gundanak, baina uste dut lehenengo goiezela mendire, goltaten motera, eta gero goiez, zimita oskue, parti batera, mexikano batzuekin, uste dut, eta gero gain edabe jun piknik batera, oza, nire egin piknik bat afaltzeko, ez dakit. Gauz asko dauz, eta ez dakit zein gogu, baina bueno, deskantzago ez gitxienez. Hori seguro zetz. Bidean kotxe gaixua, berotuta pintxazua, karga-deskargan egun osoa. Nonda bazkari gozua, hau ibilera zozua. Hau da, debilidadia, hau da, debilidadia, hau da, debilidadia, hau da, debilidadia. Naiztaite gura iritsi, zakurrak zaunkak abizi, umeak burla eta garraixi. Gainera euri hasi, hurrengorako ikasi. Jarri digute toloa, ito ginata zuloa, argila ere airean doa. Hau da aukera bapua, afaltzera joatea. Hau da, debilidadia, hau da, debilidadia, hau da, debilidadia, hau da, debilidadia. Franklin.